Bueno, kasu honetan ikasiko du nola abelanatu zuloak, hemen gure kasan 15ko zuloak hau, hemengo bi hauek, eta gero ondoren ingo ditugu alakak eta guztiak. Erremiteta jute baldin bagara, aurrenekoa daukagun hau, aldatu ingo dugu, eta 16koa jarri beharrean dela, beste arazo txiki batzu sortzen zaizkio, jarriko dugu 20koa dela, besterik gabe. Bale, orduan, hemengo 20koa eta punta esaten digu dela 2koa. Bale, orduan, 20koa, 2koa, hemen 9 mm. Guk ez dugu beste zerrak otatu beharrika. Bale, izten dugu. Eta esaten dugu, 20ko honekin egin nahi dugula zulaketa, eta atentok. Bat da kota hemen puntakoa, bestea da diametroa noaino sartzen den, zeta, eta hemen azaltzen zaigun hau, da diametroa guk huele hori zenbateko egin nahi dugun. Karo, guk osori sartzea baldin badugu -20, 20ko zulo egiten dit. Bai, baina ni nahi baldin badet, punta horrek, 80 graduko horrek, 15ko zulo horretan, 16ko, bai, huele hori egitea, 16 jartzen diot, selekzionatzen ditu bi zuloak, eta iniziar esaten diot. Bale, zulaketa egiten du hor, eta egiten duguna da abelanaketa bat, jarriko eta azkarxo, eta egiten dit abelanaketa bat hor 16 da. Bale, ikusten ze, pak. Bale, orduan, hoi, kanpo diametroa abelanaketa horrena 16ko egiten dit. Hortarako, esan da bezala, egin behar dugun bakarra, da hemen 16 jartzea. Hemengo huele hori. Berak sakontzen du, sakondu behar duena, hor 16ko ateratzeko. Eta hau da, abelanaketak egiteko era. Importantea da baita ere erreferentzi planoa. Ez mugitza z-10-ean, baizik eta hemen bostean mugitza, beste gaintzean hemendikan honea pasatzeko garaian, ingoen duke. Hemen dagoen moilu saliente honekin. Bale? Hori da, abelanaketak egiteko era. Oazen, alakak egitera. Alakak egiteko. Hartzen du, bigarren remita hori, txaflanak edo alakak egitekoa, kontorno erabiltzen dugu, eta hasiko gara. Zerotikan, eta ikusiko dugu zema daukagun erremintan kontaktua egiteko. Hemen dauzkagu 6 mm. Zergatikan, 16ko diametroa daukalako eta puntan 4. Hortaz hemen, Z6 kontaktuko inguruan erdia hartuko dut, Z-3 egin dezala kontaktua. Hortaz hemen, -3 sakonduko da. Eta esango diogu, konpensaziori gabe, eta esango diogu egin nahi dugula alaka aurreneko saliente honetan. Kanpotik ezkerrerantz. Eta iniziar. Simulatu ingo dugu. Badijoa, poliki, tak, eta ez digu alakarikan egiten. Vale, errepikatuko genduke berriro dena, hor jarrikoet, pausa. Vale, ikuste baldin badugu hemen, martxa, bueno, ja altxatu intzait. Bueno, a ver, parada, programa, stop, parada antes de la operación, hau da, 13. Vale, hemen esate baldin bat 13, 13 garren operatzen baino leheno gelditu iten zait. Vale, itxi, reboinatzen dut, azkar juten ez horreaino, vale, eta orain mantxo jartze baldin badet, posiblet ikusi, zer egiten dian. Vale, hor, gelditu naiteke, begiarekin posible dut alboan jarri, beste alboan, vale, eta hemen ikusten dugu nola dijoan. Ikusten dut zer, hau ampliatze baldin badet, ikusten dut jan ez duela ia ikuitzen, edo netortze ganean ikusi gomen iskin dijoala, baina ez da sartzen barrua. Ikusten zer, iskina nola pasatu dan? Bai, baina barruak ez da sartzen. Bale, zergatikan hori beraentzako pareta delako. Sartzean nahi baldin badugu estoka positiboan uzten dugun bezalaxe, hemen positiboan uzten dugun bezalaxe, hemen fortzatu behar diogu eta barruak sartu deila esan. Hori esate baldin badiogu eta rehacer,
bai, milimetro erdiateko alaka egiten ditu. Bale, oan, hemen jartzea baldin manaiz, ikusiko dugu, oan bai milimetro erdiateko alaka hori egiten didala. Orduan, bi gauz dazkagu, alde batetikan z-iru 0-tikan hasita, eta gero estokean -0,5. Urrengoa egiteko barrukoa, berdin egiten dugu, hemen esaten dugu, hemendik, kasu honetan hola eskubira da, hemendikan jarrita ezkerretikan da. Iniciar esaten dugu. Berdina. Hor, egingo diguna da, urrengo txaflana. Juten da horrea, sartu, eta alaka egina. Urrengoa, hemen bekoa. Ezkerretikan, baina orain, erreferentzi planoak eta dira -10-tikan argi honekin, -13. Eta iniciar esaten diogu. Ondoren, gelditzen zaizkiuna da hemen kanpokoak. Claro, esaten diot, hemen sartuko zara, hemendik, ezkerrerantz, berdina. Hau izango da -20-tikan, -23. Bai, orduan esan beharko diogu, -20-tikan, -23. Eta iniciar. Baina, ikusiko duze pasatzen zaigun. Martxa ematen diot. Horra juten da. Bueno, egiten du bekoa. -10-tikan -13. Eta orain hemengoa, claro, hemen jan egiten digu. Hemen jan egiten digu. Eta hemen jan egiten digu. Hor erreminta puskatu ingo litzaiguke. Bale? Orduan, hori saiesteko egin behar duguna da. Hemen hasi, kanpotik ezkerrerantz, eta bukatuko genduke hemen. Lerro horretan, hemen aurrexo, epa. Berriro. Hemen, kanpotik, ezkerrerantz, lauki beltza lerro honetara, punta, eta gero, hau, esateu lerro horretan, punto horretan. Bale? Eta rehacer esaten diogu. Eta hurrena izango da, hemen hasi, kanpotik, honantz, eta bukatuko duzu, lerro honetan, hemen atzeazio. Ulertu da? Eta iniciar. Eta ikusingo dugu. Bale, dena azkarren dugu. Geldituko da operazioa 13an, hor mantxo jarriko dugu. Martxa eman, boroilketa, alaka boroil horrena, beste boroileena, z-10-13, eta azkenik, bi tramotan. Horrea, hortikan hasi, eta hemen bukatu. Bale, beste gantza, bueno, eta hemen join dugu. Bale, hor erremitan definizioan, definitzeko garaian hemen, 35 diametro jarri beharrean, jarriko dio, hogeikoa dela goiko lepoa, eta jaetzai guri pasako. Atzekaldean pasatzeko garaian ez digu joko. Baina ikusiko dugu, bale, ikusten da, altxatu, urrengo sarrera eta hemen bukatu. Eta hau da era, alakak